Hezkuntza jarduera konplexua da, badakigu pertsona ezberdinak elkartzen direla, normalean, hezkuntza jardueretan, pertsona bakoitza bada konplexua izatez, are gehiago taldean elkartzen garenean. Horrek egiten du hezkuntza konplexu, baina baita ere aberats. Gainera esango nuke hezkuntza jardueretan erabakiak hartzera behartuta gaudela, irakasle moduan, hezitzaile moduan, erabakiak etengabe hartzen ditugu eta hori ere bada konplexua, erabaki horiekin nolabait asmatzea. Esango nuke baita ere kanpo faktoreek eragiten dutela hezkuntzan. Orain ikusten ari gara, migrazio mugimenduek, digitalizazioak, adimen artifizialak, horrek guztiak eta askoz ere gehiagok eragiten dutela hezkuntzan. Eta zentzu horretan, esango nuke horrek guztiak egiten duela hezkuntza jarduera konplexu. Orduan, ikerketak lagundu dezake nolabait konplexutasun hori ulertzen, identifikatzen arazoak eta problematika horien aurrean nolabait pautak ematen dizkigu ikerketak. Azkenean ikerketaren bidez, hobeto ulertzen dugu, hezkuntza jardueretan gertatzen dena, ikaste-irakaste prozesuetan gako izan daitezkeen faktoreak, metodologiak identifikatzen laguntzen digu, zerk funtzionatu duen eta zerk ez identifikatzen ere lagundu dezake, eta azken batean ikerketaren bidez identifikatu dezakegu, jakin dezakegu, hezkuntza kalitatea hobetzeko ze urrats eman behar ditugun. Azken batean esku hartzeak, interbentzioak, erabakiak hartzeko lagungarria izan daiteke ikerketa. Eta azken batean hezkuntzaren kalitatean hobetzeko gako izan daiteke ikerketa. Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien fakultateko ikerketa eredua esango nuke kolaborazioan oinarritzen dela. Kolaborazioa alde batetik erakundeekin, ikastetxe, unibertsitateekin, eta gero baita ere bertako ikerlari eta irakasleekin. Saiatzen gara kolaborazioan ikastetxeek dauzkaten erronkei ekarpena egiten, ikerketaren bidez. Horrek esan nahi du, saiatzen garela ikerketa ikastetxeen edo erakundeen berrikuntza prozesuekin lotzen. Eta berrikuntza prozesu horiek aberasteko ikerketa jarduera garatzen. Hori gainera islatzen da doktorego programan, fakultateko doktorego programan. Bi aukera izaten ditugu normalean. Batetik, berrikuntza proiektu horietan, erakundeekin garatzen ditugun berrikuntza proiektu horietan, doktoregairen bat egoten, eta doktoregai hori izan daiteke bai unibertsitateko nolabait doktoregaia, edo izan daiteke baita ere erakunde horretako profesionala. Nolabait erakunde horretako profesional horrek egingo luke doktorego tesi industriala. Azken batean, bere erakundean garatzen ari diren ikerketa proiektuan egingo lukeelako tesia. Mondragon Unibertsitatearen misioa da gizartean eragitea, gizarte hobe bat bilatzen dugu unibertsitatetik. Eta ikerketa kolaboratiboaren eredu hori ere horren mesedean doa. Nolabait nahi dugu, ikerketa kolaboratibo horren bidez, gizartean eragitea, hezkuntzaren bidez zehazki, hezkuntza berrikuntza prozesuak sustatzen, ebaluatzen eta nolabait hortik gure ekarpena egiten. Hala ere, gure ekarpena ez da mugatzen, apur bat arlo sozialera. Nahi dugu, baita ere, ikuspegi akademikotik goi-mailako ikerketak egitea. Unibertsitatea gara eta unibertsitateen estandarretan ere ekarpena egin behar dugu. Eta horregatik, saiatzen gara ekarpen sozial hori, ekarpen akademikoarekin ere uztartzen, argitalpen, liburu eta bestelako ekintzen bidez. Hezkuntzaren inguruko ikerketari ikuspegi global batetik erantzuten saiatzen gara, baina egia da badauzkagula espezializazio eremu batzuk. Nolabait jorratzen ditugun gai espezifiko batzuk, nahiz eta gero ikuspegi global horretan ere txertatu. Orduan, espezializazio eremuak esango nuke batez ere lau direla, bat lotuta egon daiteke STEM eta digitalizazio kontuekin, bigarren bat hizkuntzak eta kulturekin, nolabait arreta jartzen bai eleaniztasunean, baina baita ere euskararen sustapenean,
Hirugarren eremu bat lotuta egongo litzateke gizartearekin, apur bat kohesio sozialaren gaia, kultura artekotasun kontuak eta abar jorratzen dituena, eta azkenengo bat nolabait hezkuntza prozesuekin, metodologiekin, ebaluazioarekin edo aniztasunari erantzuteko testuinguru osasuntsuekin. Eta horiek guztietatik nolabait ekarpena egiten zaie arazo konplexu horiei erantzuteko ikerketa kolaboratiboari. Esango nuke hezkuntzari dagokionez une historiko edo une garrantzitsu batean gaudela. Alde batetik badakigu hezkuntza lege berria Euskal Autonomia Erkidegoan pilpilan dagoen gaia dela, horrek aldaketak ekar ditzakeela. Aldi berean ere badauzkagu transformazio edo eraldaketa digitalerako planak, badauzkagu ikastetxe ezberdinetako proiektuetan berrikuntzari tartea, hezkuntza berrikuntzari tartea emateko joera bat, hasi aurrezkuntzatik eta unibertsitate etaparaino guztiok hitz egiten dugu hezkuntza berrikuntzaz, hezkuntzaren eraldaketaz, eta zentzu horretan esango nuke badela momentu garrantzitsu bat nolabait hezkuntzari dagokionez hurrengo urteetako bilakaera zehazteko. Berrikuntza horiek gainera jorratzen ari dira oso bestelako gaiak, izan STEM, digitalizazio kontuak, izan euskararen sustapena, edo metodologia, espazioa edo ebaluazio kontuak. Ikuspegi horretatik, iruditzen zait, nolabait ikerketak ekarpena egin dezakeela, informazioa eskaini dezakeelako erabaki edo joera horiek nondik joan behar diren erabakitzeko. Berrikuntza hizpide dugun honetan garrantzitsua litzateke berrikuntza horiek funtsatuak izatea, irizpidez hartutako erabakietan oinarritutakoak izatea, eta nolabait ebaluatzea, apur bat bere irizmena, bere eragina aztertzeko, hobeto ulertzeko, eta hortik hezkuntzaren kalitatean eragiteko. Hezkuntza berez da, jarduera konplexua, baina une historiko edo garrantzitsu honetan are konplexuagoa izan daiteke. Horregatik esango nuke ikerketa beharrezkoa daukagula, erabakiak nolabait irizpidez eta zentzuz hartu ahal izateko. Esango nuke gainera, ez dugula edonolako ikerketa behar, ikerketa kolaboratiboa hobetsi behar dugula. Nolabait erakundeekin, ikastetxeekin, aurrera eramaten dugun ikerketa hori. Eta ikerketa hori garatzen dugu fakultatetik eta fakultatetik eskaintzen dugu master berri bat, hezkuntza berrikuntzarako ikerketa masterra. Ikerketa master honen bitartez nahi ditugu profesionalak prestatu, ikerketaren bidez hezkuntza berrikuntza prozesu horiek elikatzeko, aberasteko eta lehen aipatutako erabaki horiek are zentzu eta irizpide gehiagoz hartzeko eta modu horretan hezkuntzaren kalitatean eragiteko.